Axalko bizikletak bilatzen duen helburua bizikletaren merkatuari gaur egunean eskatzen duen zerbitzua eta beharrak ematea da. Orain arte, balio erantsi altuko produktuak saltzen ziren, baina bezeroek geroz eta gehiago zerbitzuak eskaintzen dituzte eta guk hori bete nahi dugu balio erantsi oso altuko produktu eta zerbitzuak eskaintzen eta personalizazio maila gorena ematen. Hogei urte baino gehiago daramazkigu egurrarekin lanean eta ikusi dugu egurra naturan daukagun material bat izanik, material horri teknologia aplikatuta ateratzen direla produktu batzuk resultatu harrigarriak ematen dituena. Une honetan Axalkon eskaintzen dugun produktu oso esklusiboa da, munduan bakarra edo ia bakarra, neurrira egina eta hau erosten duen bezeroak badaki produktu horren berdinik besterik ez dela izango, erabat esklusiboa da. Gure negozio modeloa batez ere zentratzen da mantenimenduan eta salmenta osteko zerbitzuetan. Produktua nola ez maila goreneko produktuak dira, baina guk gero egiten duguna da ahalik eta zerbitzuriek egokien eskaini bezeroari. Orain arteko adibide garrantzitsuenak bat izango litzateke Japoniako munduko fixi txapelduna, beste bat Italiako bizikleta munduko pertsonai garrantzitsu bat, eta beste bat Valentin Fuster, munduko kardiologorik ezagunenetako bat, berak igotako portu guztien izenak bizikletan bertan pirograbatuz grabatuta eta berak personalizatuta. Proiektu honen arrakastarako lantalde oso bat bildu gara. Alde batetik ezagutza teknologikoa, bai egurraren munduan eta bai bizikletaren munduan, eta bestetik esperientzia komertzial luze bat.